etorri ikusentzule, berriro ere beste egun batez, gaur osteguna, bueltan gaude txornulariaken, agindu bezala, saiatuko gara, koronavirusaren krisia irauten duen bitartean hainbat eduki ekartzen, hemen, etxetikan, karrerak bertan bera utzita baitaude, eta gaurkoan Marea Naranjako idazle den Jon Agirre ekarri dizuegu. Marea Naranja Euskaltel Euskadiren historia errepasatzen duen liburua da, elkarrizketekin eta hainbat edukirekin, eta gaurkoan gurekin dugu. Arratsaldeon, Jon. Apa, arratsaldeon. Jon, liburua bi kideren artean egin duzue. Nola izan zen hasierako momentu gura? Nola erabakitzen duten hau martxan jartzea? Broma bat badirudi ere, hasietan dana palosteko garagardo batekin, bai Eneko eta biok beti izan gera oso taleak, bereziki Euskaltel taldearenak, eta taldea amaituzenean sekulako pena mantzegun, ez bakarrik kirolen baiz aldetik, baizik sentimendu aldetik, proiektua izugarrietan zen, eta biak egon gera turrean, itzulian, bueltan ikusten etapak, eta oso polita izan zen. Orduan, 2013an proiektua amaitu zenean, pena handia eman zegoen, eta iruditu zitzaigun, batez ere Enekori, hori nola baite islatu egin behar zela. Liburu batean, edo saiatu behintzat. Ja, klaro, momentua baitzen honena. Eta, 5 urte berandugo, biak batera ikasi genuen unibertsitatean, 2018an afaloste batean Enekok berriro erronka botazun, zeberan nahiak zantzion, ya será hora, eta betiko erdi broma horrekin, eta esan genuen ez du bagoatzen saiatzera, ezin baldin badaba ezin da, baina, saia gaitezen. Eta hola, zitinen, erdi broma erdi serio, baina poliki-poliki kontua serio egiten juntzen, eta azkenan liburu baten amaitu du. Esan hori da, Euskaltel talde bat baino gehiago dala, 11 historio gertatu ziala bertan, 20 urteetan gertatu behar direnak. Zer aurkitu dezakegu liburu honetan, eta ze formatuan? Asmoa izan zen, bai kirol kontu guztiak islatzea, baina besterakoak ere bai. Elkarrizketan guztiak aipatu digute, emaitzak baino askoz gehiagoko kontu batetan zela, bai txirrindularitzarentzako, beraientzako, eta omenaldi bat izatea izan zen asmoa, eta kontua da, bai sorreratikan desagertu zen arte, ibilbide guztia errepasatzea. Eta formatu aldetik, izateko bereziagoa, itzuli handien estruktura imitatu dugu. 21 etapa izaten dira, sarrerako bat, eta 20 etapa, eta gero bi den egunetan erreportaje bereziak egin ditugu. Ibilbide guztia islatzeko, eta bai errepidean pasatzen zena, baina errepidetik gertatzen ziren gauza batzuk ere kontatzeko. Beraz, ulertu dezakegu liburuaren hildoa elkarrizketak diala. Hori da, azkenean, egin nahi Wikipedia edo hemeroteka lan hutsa izatea, ze hori egiten zegoen oso gozatzela, eta azkenean, denok daukagu gure izapenen bat, edo errepide bazterrean, edo animatzen, hotelera juten boteien bila, eta guan egiten zegoen guztala zerbait, harima oki bat zuena. Eta zirenean poliki-poliki, Markel Elizaren kontaktua lortu genuen, azkenean lagunen bitart, eta konfiantza apur batekin, eta bain Markelekin agonda, Markelek ate guztiak irikizizkigun, kontaktu asko emantzizkigun, eta protagonista guztiekin egon gera, bai ziklistak, zein Miguel Madariaga edo Gorosperekin. Hainbeste elkarrizketa egin da, seguro une zoragarri asko kontatu dizkizu duetela. Zu zeinekin gehatzea, zein da zuretzat unerik gozoena edo politena, liburuan da ona? Zaila aukeratzea, azkenean egia da, momentu bakoitzak oso atala berezek izan dituela, sorreran adibidez, Txomin Pirurenarekin egotea edo Xabier Usagerarekin oso aberasgarria izan zen, ze Eneko eta biok 80 urtekoak era, 84an oroitzapen oso gutxi genituen, eta beraiek kontatu ziguten hasiera guztia, apaltasuna, baina maila altua zegoela ere bai, Laizeka besteak beste talde hortan zegoen, edo Peio Gizka bestani, eta hori lehenengo garaipena itzulian nolako izan zen, gero oso polita izan zen, Markelen historia guztia ezagutzea lehen eskutik, darako, esaten den hori, Igor Floresek osoa izan zigun, bizikleta gainean batzen duen jendea dagoela, baina gero bizikletatik gehitzen duen jendea gutxiago, eta Markelek bidarkatu egiten duela, oso polita izan da ikustea familia bat zirela ere bai, eta pertsonalki bat aukeratu beharko banu
ziurrenik Igor Antonen elkarrizketa oso berezitzen zen, ze, bioi asko gustatzen zaigu, eta batez ere 2010ko itzulia eneko eta biok uste dugu irabazia zeukala, eta guan eroketa hori pena handia izan zen. Gazti gozoa izan zen oroitzea, baina aldi berean uste dugu omenaldi modura merezizuela Igorreko nire bai. Zein nolako harrera eukitzen ari da liburua? Azkenan, hasieratik oso harreran eduki du kontu guztiak, ze liburua crowdfunding bidez finanziatu dugu. Iruditzen zitzegun, Euskaltel bazkideak gabe 94an ezen sortuko, ibilbide guztian afizioaren babes auki gabe zuela aurrera jarraituko, hortik dator Marea Naranja izena. Pirinioak beti zuten da, baina itzulian edo txeko lasterketa guztietan. Igor Antonek esan zegoen Bermako afizionatu batekin oraindik jarraitzen duela harremana mantentzen, beraz. Nahi genuen nola baite espiritu hori mantendu eta hasiera-hasieratik crowdfundingaren bitartez dena finantzatu genunez, agera sekulakoa. Eta gerora, itxeri gendulariek zein irakurri dutenek, orokorrean kritika baiko egin dute, oroitzapen asko egin dizkela memoriara, eta gu oso gustora, azkenean sekulako plazera izan da egite hutsa, ikustea emaitza are gehiago, eta ikusi duen agerarekin, unkituta eta oso pozik. Eta orain, betikoa, orain geratzen diren ale horiek saldu nahian, eta aurkezpenak egiteko asmoa geneukan, are ginen ja mugitzen, baina, gertakare hauekin, uste dut bigarren maila batean geratzen dela aurkezpenen kontua. Liburua erosi nahi badu, nun erosi dezakegu? Momentu honetan, zaila da, berez elkar eta esnaken bitartez saldu genuen, gero elkarrek berez arearen bitartez hainbat liburu dendetan ere bai, eta guk bidalketak ere egin genituen bai Amazon bidez, zein korreoz edo zelako zerbitzuen bitartez. Egune honetan, erabaki dugu bigarren maila batean uztea ere bai, Amazon bidez eskatzen balen bada, Amazonek kudeatuko du, baina guk ulertzen dugu momentu honetan osasuna aurrez dagoela, eta promozio eta zelakoak bigarren maila batean geratu bagela honetan, pena handia ematen dugu, baina bestela jarraituzela gurekin harremanetan, eta hau pasatzen den bezain pronto liburuak leratzeko prest. Beraz, liburua gazteleraz dago, euskaraz ez? Bai, hori da, azkenean apostu egin behar izan zen bitako hizkuntza baten alde, eta, pena ematen digu, nahiko genuko userera itzuli, baina azkenean finanziazio iturriak ere begiratu beharko lirateke, eta dirua sartzen denean tartean, ez da inerrexia beti. Jon, Marea Naranja liburuaz aparte, egunerokotasunak agintzen du, koronavirusa aparte, beste gai oso garrantzitsua da guretzat Euskaltelen buelta, Euskaltel marka berriro txirrunaletan sartu dela, 2013an taldea desagertu zenetik Euskadi Fundazioak hainbat talde izan ditu maila palegoetan, afizionatutan, kontinental mailan, aurten kontinental profesional mailan, eta aurten erabaki du enpresak berriro bueltatzea, berriro amesteko momentua iritsia. Bai, argi dago Mikel Landak hartu zuenetik lehendakaritza, hainbat pauso eman direla, eta berak esan askotan pausoak eman behar direla poliki, egonkortu proiektua, eta etorkizunan ikusiko da, ambizioa mantenduz, baina buruak gehiagi erotu gabe, eta hankak lurrean izan da, eta noski Euskaltel bezalako babesle baten sarrera izugarria da, bai proiektuari ematen dion babesagatik, baina, guri protagonistak esaten ziguten bezala, horrek ematen duelako aukera, erreferente bat eukitzeko, eta afizio hori berreskuratzeko berriro, zeren 2000 batean laisekak irabazitzunean, Igor Anton bertan zegoen. Eta Iban Maio eta Zubeldia zebiltzenean buru Lance Armstrongekin edo Olmetxekin, bertan zeuden Jon Izagirre, Mikel Landa, bestelakoak han zeuden orduan, nahi balin badugu honek jarraitzea erreferente bat egotea bertan profesionaletan edo alik eta gorenen, beti erraztasun gehiago ematen ditu, eta noski, gero lortuko balitz diru hori ere oinarritara eta arro bidaltzea, errazagoa da, berriro ere, lasterketak berreskuratzea, eta babesleen bitartez, finanziazio horiekin leheno lortu genuen guztia berriro ere berreskuratzea. Eta noski, helburua, Pirinioak edo itzulia dozelakoak berriro duten alaranjet, josita ikustea hori oso polita izango zen. Noiz espero dezu Euskaltel berriro gorenean ikustea? Ez dakite, ausart da esatea baietzu duzet, dena daukagu amets hori, pausoak ematen ari dira, baina, ikusiko dugu, azkenean gonbidapen aukera dago, baina, 2021ko itzuliari begira Burgos bertan dabil, gero Arkea zelako talde gero gonbidapenak eduki ditzakete, egin daitekeen bakarra da, Mikel Landak ere esan zen aurkezpenean, Euskaltel sartu da, baina beresle gehiago behar dira, eta egia da orain justo koronavirusaren kontuarekin, ez dela
aukerarik egokiena edo momenturik egokiena dirua sartzeko gelako proiektuetan, orain egin bagana daukaguna mantendu eta ziur nago modu batera dozela taletuek erantzungo dela, hori ziurra horretago zalantzarik. Seguro 2023ko Bilboko turreko irtera amestu hori espero ala izatea jomugan dakatela Euskadi Fundazioan. Bai, oso polita izango zen, azkenean Igor Antonek iraztako etapa bueltan berak esaten du, niretzako juelepinetakoa dela, Miguel Maillegak esaten du Euskaltelen garraipenik garrantzitsuna hori dela, eta begira Samuk urrezko dominera bat zizula Pekingo Joko Olimpikoetan. Baina, etxean iraztako karrerak oso bereziak dira, Jon Izagirrek iaz itzulia irazitunean sekulako lasaitu hartu zuen, eta horten ere omugan atzukan begero itzulia, Mikel Landak ere itzulian beti irabazen nahi du. Etxoko lasterketak, edo etxean diren lasterketak beti dira bereziak, eta nik uste 2023ko esan dezun erronka hori oso polita izango zela, irudi ere bai administrazioak aldeko direla. Ametsa daukagu eta esan dakoa, ziur hor berriro marea naranja topera gongo da. Eskerrik asko Jon, zure arretagatik, zure denboragatik, eskerrik asko batez ere lan hau egiteagatik eta liburu ederra hau idazteagatik, irakurtzea merezi duelako. Zuei ikusentzule hurrengo asteartean ikusuko gea, gai gehiagokin, saiatuko gea bizkanaka gai interesgarriagoak, gai politak ekartzen, hemen etxetikan, konfinatuta, etxean geratu.